Xabier Lertxundi asteasun zara naiz, Hernaniko EH Bilduren alkategaia. Herritarrekin eta herritarrentzat lan egiteko prest daun taldea osatu dugu. Herritarrak jarriko ditugu erdigunean, adinekoak, emakumeak, gaztiak, auzoak bizi berrituko ditugu eta atarako azpiegiturak ere hobetuko ditugu. Gure dendak, gure ekintzaileak, gure natura eta nola ez, gure hizkuntza ere indartuko dugu. Eta azkenik ezinbestekoa izango dana guretzat bizikidetza berrera ekitza izango da. Datozen lagun urtetan, Hernaniko udala gertutasunez eta zintzotasunez gestionatuko dugu, oidalako gure lan egiteko estiloa. Kaixo, Andoni Monagain naiz, Hernaniko alkatetzarako Eusko Alderdi Jeltzalearen hautagaia. Afiliatuek eta herritarrek osatutako zerrenda da gurea, eta gure esperientzia Hernaniren zerbitzua jarri nahi dugu. Gure taldeak guztiz prestaturik dago udala modu eraginkorrean kudeatzeko. EAJ PNV-ri botoa ematen badiozu, Hernaniaren aurrera bidearen alde ematen duzu botoa. Hori lortu dezakeen alderdi politiko bakarra gara. Bueno, jaiona eriztregi naiz, bero, aurkezten naiz alkategai eta aurkezten naiz herriko jende osatutako zerrenda buru bezala eta esan behar dut taldea oso potentea daukagula, oso plurala eta bueno, Hernanin hobekuntzak egiteko gogoekin eta bueno, azken finean eskatuko nuke elkarrekin Podemos orain Hernaniri bozka ematea, ze pentsatzen dugu Hernanin politikak aldatzeko aukera bakarra gugearako. Kaixo, Ricardo Crespo naiz, Alderdi Sozialistaren alkategaia. Eta aurkezten naiz udala hauteskundeetara, Hernani merezi dituen zerbitzu publikoak aldarrikatzeko eta horiek baita ere auzoetara hurbiltzeko. Legealdi honetan, gure ustez, arazo nahiko agertu dira, aparkalekuen arazoa edo txokoen moraldian bizikidetzaren inguruan agertzen diren arazoak, baita ere bete gabeko konpromiso asko, haur parkeen estadura edo emakumeen etxea oraindikan egin gabe edo behintzat orain hasi dira, eta horiek udalak emandako hitza betetzeko eta baita ere gure programan agertzen diren konpromisoak aurrera eramateko aurkezten naiz.